Ba, arro dugari gabe hori za aieteko konferentziarekin. Eta hori za zen, ba ez dakita emez bat, bueno, errealitate batean bihurtu bat, eta ez hain arro. A ber, ziur aski 2006an nahiko epen izan ginen, eta ziur aski, bueno, ez dakite, baina gure asmoa zen hori pizka bat laguntzea, baina ez ginen konturatu nola zegoen benetan zehango prozesua. Eta igual beharrezko zen momentu honetan ez dakit pizka bat ausartago izatea ba, eskatzeko mugimenduak eta eskatzeko hori konponbidea, baina bueno. Denetarik ulertzen, oza, ikasten da, eta ez dinot, igual pizkat azaltzeko justu hori, ezke kagu idei batzu genuzka justu demore hartan hori bake prozesua bultzatzeko, gizartea mugitzeko, eta hori, eta leku batzuetatik ailegatu zitzegun hori, zitzezkigun hori mezuak, esan ez, hori, lasai egon, dena eginda dago, hau bideratuko da, eta bitu. Eta bat batean, ba, aurkitu genuen egora berri hori, oso txarra sana, bake prozesuaren borrotearekin, eta kau, pues igual ez dakite, gizartaren bultzada igual arrazkoa zen, eta gutxienez lokarriren ba, esparrutik ez genuen bultzatu. Eta hori da gure dena.